EH Bilduk orain martxan jarri duen prozesu eratzailearen helburu bakarre, osea helburuetako bat da, orain arte EH Bildu funtzionatu izan du lau alderdietako koalizio bat izango balitz. Eta helburua da lau alderdietako koalizio batetik haratago joateko prozesu bat abian jarri da. Eta horrek suposatuko du EH Bildu mugimendu politiko bat bihurtuko dela koalizioetik haratago joango dena, eta finean izango da EH Bilduk egitura propioak eukiko ditu eta batez ere horre militante propioak eukiko ditu orain arte bakarrik lau alderdietako kideak osatzen zutelako koalizioa. EH Bilduk darama pare bat urte hausnarketa hau egiten, egia da azkenen urtean sartuta egon gara hauteskunde zurrunbilo batean, eta horrek ez digu eman denborarik nolabait lasaitasunez olako eztabaida bat sortzeko, eta orain denbora dugula lasaitasunez egiteko, bai abian jarri da nolabait lehenengo oinarria jartzeko. Gogoratu behar dugu abia puntua da gaur egungo EH Bilduren errealitatetik, ez gara zerotik abiatzen, baizik eta EH Bildu osatzen duten alderdien koalizioetik abiatzen da gero mugimendu oso bat egituratzeko eta osatzeko helburuarekin. Eta bain, EH Bilduren identifikatzen den edonor izena eman dezake kongresuan, horretarako sartu behar da EH Bilduren webgunean eta zuzenean kongresua.ehbildu.eus helbidean, eta horre izena eman eta horre eukiko ditu eskuragarri bai dokumentuak eta bai asambleetako datak eta bitarteko ezberdinak. Eta hori hor daude batetik dokumentu politikoa, eztabaidarako dokumentu politikoa eta kongresuaren araudia. Eta hor ikusiko da zein bitarteko ezberdin aukeratu ahal izango dira kongresu honetan, bai, baina beti ere kontutan hartuta kongresu honetan hautatuko duguna izango da EH Bilduren egitura nazionalak edo erabakigune nazionalak eta arlo ezberdinetako idazkaritzak. Kongresua izango da ekainaren 17an, orain badago epea bai izena emateko eta kideak proposatzeko berme baldintza bakarra da izena emanda egon behar duzula, eta ez duzu zertan alderdietako militantea izan behar, baizik da edonor edo zein herritar izena eman dezakela, nahiko erresa da, normalean edo zein gogunetan ematen izena emateko erabiltzen dugun prozedura berbera da, eta zuk gero hor ja barruan egonda egin ditzakezu proposamen ezberdinak. Hori ikusiko dituzu nola aukera ezberdinak ematen dizkizun, bai idazkaritza sektorialetarako kideak proposatzeko edo beste herrialdetako koordinatzaileak proposatzeko edo zuzendaritzarako kideak proposatzeko. Behar da, orain ez goazela herrietako egiturak sortzera, nola baite EH Bildu herrietan antolatzera, baizik eta hori udatik aurrera egingo dugula, eta Barakaldon egingo dena da, Barakaldoko errealitatearen arabera EH Bildu konkretu bat osatu, pertsonek osatuta, alderdiek alik eta gero eta pisu gutxien eukita, bere pisu eukita beti ere, azkenean alderdien koalizioetik gatozelako, baina bai pertsonetaz osatutako EH Bildu bat Barakaldo. Animatzea izen ematera,
batzuk ondo moldatzen dira, moldatzen gara, ordenagailuarekin, orduan ba, errastasuna ikusiko dugu izena ematen webgunean, baina bueno, norbaita arazorik eukiko balu, ba, gu beti laguntzeko prest, eta hemendik bulegotik pasa daidea, edo bulegora deitu dezala, ba, bai, ba, laguntza behar baldin badu. Eta gero bai gonbidatzea guztiak, maiatzaren 24an arratsaldeko 7etan CISEan, Anaien Parkeko CISEan egingo den herri asanbladara parte hartzen eta goratzea, ba, parte islaria hurrengo asteazkenean izango dela Maialen Iriarte Legebiltzarreko EH Bilduren bozeramailea.